Deskribatzeko pixka nire lana, uste dut gehiago errango nuke naturalista dela. Ordu, naturatik nahi dut hartu gauzak. Horregatik pintatzen ditu portretak modeloa aurrean duela, arekin harremanetan. Bere buruarekin ere ausartu da, eta Florentzian autoerretrato bikoitza pintatu zuen. Bere bikoiztasunaren metafora nolabait. Orain arte, bai, antropologa niz, mana ere bai artista sentitzen niz, eta zaila da batzutan biak elkartzea, orduan batzutan sentitzen niz bi pertsonak. Begirada freskatzeko miraila erabiltzen du ispilua. Modeloa begiratzen dut begi batekin. Orduan ikusten dut dena aldere bez. Kasu honetan, eszenarioak ere badu garrantzia. Baionako merkatuko ostatua, topaleku zinez aberatsa baita. Hemen hiltzen da jende klase guzietarik. Langile, ala abokat, ala mediku, ala profesor, denak nahazten dira, biziki untza. Orduak eman ditu Christian semea eta Janot aita pintatzen. Orain, etxeko Andrearen txanda da. Bai, hemen ikusten da Josep dela, baina ez dakit baino Josep untxa hartu dudanik. Josep bere nortasuna eta dena. Untxa errusitia. Jindiren jendek soin dutenak errandute beti, ez du bali ergaitu lehitia nor den. Untra errusitia, ez da ala? Zerita, bigiak, zirakitzen? Ez, bigiak ez mene. Hale, izan untra? Aio, ba! Aio! Trasteak jaso eta despeditzen ohitua dago txikitatik. Parisen sortua, Bruselan, Madrilen eta Inglaterran bizi izana, Florentziako aldiari agurrezan eta Baionan kokatu da oraingoz. Desafioa, erronka, hitzetik hortzera jaulkitzen zaio. Londresko lehiaketa batera daraman kuadro ere erronka baten emaitza da. Odun ez da poz konvenzionala. Emazea badu ere bai indar bat eta ba hori erakusi nahi nuke ere bai nire beste pinturetan. Emaztea aktiboa da eta gauzak eginen ditu. Emakume aktiboa. Behi Baskaldizkarian argitaratu berri du artikulua txingudiri buruz egin zuen lanaz. Orain, antropologo gisa, Suetenak sortutako egoera du aztergai. Bai, ari niz gauza bat idazten hori buruz. Bai. Pasko astelenez, Sarako biltzarrean izango da bere idatzi kuadro eta marrazkiekin. Postal modura argitaratu nahi ditu, begirada freskoz eta umore tantaz ondutako kale eszena hauek. Egunkari batzuetan, zuri beltzean joan ohi diren gertaerak.